Paris 365 gizarte jantokia otsailean isteko arriskuan dago. Egoera lehuntzen hasteko ekimena zuzentzen duen Gizaki Herritar Fundazioak hainbat neurri hartu ditu eta herritarren babesa jasotzeko kanpaina abiatuko du. Patxi Lasak fundazioko presidenteak Paris 365 ekimenaren egoera latza azaldu du. Urtarriaren amaieran itxia izan daitekeen zerbitzuak, jantokia, biltegia eta zopa beroaren programa barne biltzen ditu. Astero baliabide urriak dituzten 600 pertsona hartatzen dituzte jantokian, haietatik 240 adin txikikoak izanik. Horregatik zerbitzuak mantentzea izango da kudeaketa patzuergoak hartutako erabakien lehentasunetako bat. 2019an zehar 67.000 euroko galerak erregistratu dituztela azaldu du Lasak eta aurrera egin ahal izateko ezoiko 100.000 eurotako dirusarreren beharra azpimarratu du. Gizakia Herritar Fundazioko presidenteak dirusarreren jeitsieran fundazioek eta entitate publiko zein pribatuen diru laguntzen gabezia salatu du. Lasaren hitzetan krisia amaitu dela adierazi den arren, azkeneko urteetan gizarte ikuspegiko diru laguntzak gutxinaka desagertu egin dira. Diru laguntzen galerari zerbitzuen eskatzaileen gorakada batu zaiola azaldu dute gaurkoan. 100.000 euro horiek jaso bitartean administrazio eta zuzendaritza langileak murriztuko dituzte eta Katerin 365 ekimena ere bertan bera utziko dute. Ikasketa komunitatea den Garabato itxiko dute ere. Fundazioaren zuzendaritza lanean ari da ekimen hauek bestelako entitateek bere gain har ditzaten. Dirua eskatzeko eta 100.000 eurotako dirusarrera horiek bermatzeko hainbat kontu korronte ireki dituzte herritarrek euren donazioa egin dezaten.